Bera ama. Bera amama. Zu jaio baino lehena dela zen. Ez ama. Bera ume. Bera haur. Bera alaba. Jaio zen zugan pentsatzen. Zure izena zein izangote zen. Zure abizena, zure aurpegia. Sudura handia itite bezala. Ezpain lodiak amamak bezala. Ilekizkura bere aizpak bezala. Aragi belaskak osaba bisebio bezala. Nola erabakia dela edo ama izan? Argi dago. Ama eta gero amama. Lagunak, herriak, elizak, diote familia. Bera ama, eta gero amama. Azkenik adela ama da. Eta bere ama, amama. Hau zu zara. Hauek zure neba arrebak. Eta hau familia. Hamasei haurdunaldi eta 10 ume. 3 etxean. 7 eskolan. Izeko taitite. Aita lanean. Eta ama bakarra. Bakarrik. Ama, bazkaria. Ama, afaria? Ama, berokia behar dut. Ama, maite zaitut. Leku txikerretan dena errezagoa da. Bilbora joan eta burua aldatu. Zu Begoña, baina ez ama. Zu azkena, azkenik azkena. Baina behar bada Begoña ama da. Izan alda. Lorea izena gustuko zenuen. Zu ama. Eta ni alaba. Azkenean ama, eta ama, amama. Handitan zer izan nahi nuen galdetzen zidaten nagusiek. Arotza, dantzaria, eta amatxu. Zergatik amatxu? Ez nekien. Edo behar bada bai.
Ama bezalakoa izateko, ama izan behar. Hau lorea eta umea. Hau lorea eta sehaska. Hau lorea eta mutila. Hau lorea eta neska. Nork dio, ama izatea egin behar bat dela. Nik diot lorea naizela. Baina erabakiak zaila dira atzean jendetza egonda. Zer da ba, ama izatea? Maitemendu eta titiak ustu. Lana etxetik kanpo eta barruan. Erabaki bat, betirako. Zenbat denbora da mutzeko, edo ez. Eta isiltasuna berriz ere. Bakardadea. Zure behiekin negar egin. Hau guztia gogoratzeko beharra eta ahazteko nahia. Hilko naiz zugan pentsatzen. Amamak ama izango zera bazekien. Zuk ama izango zinelako susmoa zenuen, eta ni zer, ama. Ni aske. Eta azkena.